Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongi etorri gure gaurko maiatzaren 16ko saio berri honetara. Gaur bi kolaboratzaile izango ditugu, baina beraiekin egon aurretik erreportaia izango dugu Iruñe herriko hotxetan. Orain lorategi ezberdinak ditugu hemen Iruñean eta hoien artean Koloretako auzoak proiektuaren barne egindakoak dira. Iruñe herriko ikastetxe ezberdinek hartu dute parte eta gero udaleko proiektuaren edo ekimenaren arduraduna den Mikel Baztanekin egon ginen, elkarrizketa egin genion, honen inguruan eta gero emitituko dugu, ez galdu. Ondoren, esan dugun moduan, bi kolaboratzaileekin egongo gara. Alde batetik, Eduardo Santos, Nafarroako Podemos ahal dugu alderdiko idazkari nagusia denarekin egongo gara, gai ezberdinak ukituko ditugu eta gai hauen artean, 78ko Sanferminetako dokumentuen desklasifikazioa eskatzen egon zen Eduardok, hau honen eskaera herri ekimen batetik egindakoa da, eta horren inguruan hitz egingo dugu ukatu egin delako desklasifikazio hori ezezkoa izan du eta beste gaien artean komentatuko dugu hori, ze ere aste honetan martxoak 15ko mugimenduaren urte hurrena beti izan zen, atzo gaur 16 delako, horren inguruan ere hitz egingo dugu eta beste gai batzuei buruz. Ondoren, Lakrafeteratik Diana Arbonies etorriko da, aste honetan maiatzaren 19an Sarrigurenen Lakuko feria ospatuko delako eta antolatzaileetako bat da Diana. Gero kontatuko digu ze nolako eguna espero duten. Eta gero amaieran gaur artearen ibilbidea izango dugu. Zabalguneko Zibiboxean Mikel Larrai artistaren grabatuen erakusketa ikusgai dago, Durante izenburua dauka bitartean euskeraz izango zena, baina hori amaieran, orain efemerideekin hasiko gara. Hogeigarren mendean gertatutako bi efemeride ditugu gaur. Lehendabizikoa 1929 urtean gertatu zen Estatu Batuetako Hollywooden, Kalifornian. Oscar sariak lehendabiziko aldiz historian banatu egin baitziren. 70ko hamarkadan, 1975 urtean, Junko Tabei mendizale japoniarra Everest mendiaren tontorrera ailegatutako lehendabiziko emakumezkoan edo emakumean bihurtu zen. Maiatzaren 16ko titularrak ikusiko ditugu orain. Sanferminak gertu daude eta iragarriko duen kartela ezagutu eginda dagoeneko. Adriana Erasu zen, Iruñea argi hiria. Hiri lantegiak eta kaleko musika Ibai Ertzean jaialdiaren 2. edizioaren ardatzak izango dira. Ostiralean eta larunbatean arratsaldez Etxabakoitz auzoan ospatuko da. Nafarroako Gobernuak 2018 urteko bainu denboraldia eta uren kalitatearen kontrola egiteko egutegia ezarri ditu. Nafarroan dauden 12 bainu eremuetako 7 bikain kalifikazioa dute. Estatuak iaz 2012 urtean baino 223 milioi gutxiago gastatu zituen Nafarroan langabeziako prestazioetan eta subsidioetan. Foru komunitatean edo erkidegoan ia 20.000 pertsonek ez dute ez lanik ezta estatuaren laguntzarik ere. Zaldiko maldikok banatzen duen lamien urrezko orrazia, hilbeltza ekimena hilbeltzak jasoko du. Ezkaba presondegiko ihesaldiaren 80. urte mugan, gertaera latz horrek gure historian izan duen garrantzia eta ezkabaren magalean gertatu izanaren ondorioz, Berriozarko udalak oroipen ekitaldia antolatu du biharko maiatzaren 17ko, arratsaldeko 7etan, mendialdeko areto nagusian. Atari zabalean izenburua duen Pedro Osés artistaren erakusketa, Kondestable jauregian izango da maiatzaren 16tik gaurtik uztailaren 1 arte.
Israel estatuari boikote egiteko deia eginez eta Palestinarekin elkartasuna erakutsiz, elkarretaratzeak izan dira Iruña hirian. Gaurko egunkarietako azalak ezagutuko ditugu orain eta Diario de Navarrarekin hasiko gara, egunero egiten dugun moduan. Goian lerroburu nagusian hau irakurri daiteke. Rajoy eta Sánchez denbora mugarik gabeko beste 155 baterako prestatzen dira. Azaleko irudian atzo Iruñeako kaleetatik ibili zen D'Artagnan mosketariak ageri dira. Izenburua hurrengoa da. D'Artagnan produktora Nafarroan ezartzen da. Produktora edo zinema ekoizlea. Eta orain Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Lerroburu hau nabarmendu dute. Orain UPN eta PPek PSN batu den euskararen kontrako autobusak udalek ordaintzea nahi dute. Beherago, Torra eta Puigdemont elkarren artean agurtzen erakusten duen irudia agertzen da. Titular hau irakurri daiteke. Eztabaida edo elkarrizketarako unea. Gara egunkarira pasako gara. Lerroburu nagusian, Gazako sarraskiak mundu osoan erreakzioak eragin ditu. Gainean azaleko irudian, Eneko Alvarez bere anaiaren Jose Miguel Etxeberriaren Naparra ezizenarekin ezagunagoa dena. Argazki bat erakusten ikusi daiteke. Halaxe dio titularrak. Naparra berriro landetan bilatzeko aukera zabaldu da. 1980 urtean desagertu zen Ziburun. Hedabide euskaldunen txanda da eta Berria egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean, Naparraren gorpua berriz bilatzeko aukera ireki du Auzitegi Nazionalak. Berago bi argazki ditugu. Ezkerraldean Gazan gertatutako sarraskiaren ondorioetako bat, 8 hilabeteko haur baten heriotza dago ondorioen artean. Bertan ikusi ditzazkegu bere senideak negarrez. Babesa simbolikoa baino ez denekoa. Izenburuak laguntzen du irudi hori. Eta horren ondoan beste argazki bat agertzen da, jai giro batean, Baionako bestak erakusten du argazkiak eta azpian titularrak halaxe dio. Baionako bestetan sartzea kobratuko diete kanpotarrei. Ezkerrean, alboan, eduki ezberdinak edo berri ezberdinak ditugu. Arian atalean, Rajoyk baietz erantzun dio bilera bat egiteko Torraren eskariari. Horren ondoan, soziometroak agerian jarri ditu euskal kulturak dituen edapen arazoak. Eta amaitzeko silaba bertso txapelketa taldeka ginen dute aurtengo larrazkenean. Euskal Herria irratiarekin amaituko dugu. Ibaiertzean jaialdia Etxabakoitzen, Sakabidean Mizuritasuneri, La Perla eta bar, eta hor teaserra edo trailerra zintzilikatu dute. Beherago, gaur ezagutuko dugu Sanferminak iragarriko dituen kartela. Izan ere ezagutu eginda dagoeneko. Gero Iruñerriko hotxetako tartetxo horretan berriak ematerako orduan emango dugu berria. Herri palestinarrari elkartasuna adierazteko elkarretaratzea beherago, eta hori ere azkenean atzo egin zen elkarretaratze hori edo topagune hori udaletxeko plazan goizeko 11:00 gero ere Iruñerriko hotxetan berria ezagutuko dugu. Agenda ezagutzeko unea. Gaur eta maiatzaren 19 arte, Jus Larrotza Zibiboxean Txalaroa M8 jaialdiaren barne erakusketa eskainiko da txalaparta instrumentuaren inguruan. Sarrera librea da. Gaur eta maiatzaren 29 arte, Nafarroako Parlamentuan lur azpitik lur azaleratuz izenburua duen erakusketaz disfrutatzeko aukera izango da. Ezkabako presondegiaren ingurukoa da, eta sarrera librea da. Gaur eta ekainaren 15 arte, Iruñeako planetarioan, ezkabari buruzko beste erakusketa bat. Oraingo honetan, ezkaba 1998-2018 izenburua dauka, eta aurten beteko den 80. urte hurrenari erreferentzia egiten dio. Maiatzaren 22an, izandako ezkaba presondegitik izandako iesaldi erraldoiak 80 urte beteko baititu. Gaur eta maiatzaren 31 arte, Nafarroako Artxibategi Nagusian,
125 urte gamazadatik izenburupean beste erakusketa bat, sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 6etan, Zibikanen ipuin kontalaria euskeraz ipuinak loratzu izenburuarekin, sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7etan, ordu bat geroago, Nafarroako Artxibategi Nagusian hitzaldi bat gazteleraz. El Peñón, una fortaleza para conquistar Navarra, 1513 urtetik 1527 urtera arte. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 8etan, Golen Baionan proiekzio bat eta eztabaida bat izango da Ekozine jaialdiaren barne. Ekozine larunbatera arte iraungo du, gaur bere lehendabiziko eguna da eta gaur Glian Iberde emititu edo botako da. Sarrera librea da, baina goinbidapena aldez aurretik dohainik eskuratu behar da, han bertan, Golen Baionan. Eta bukatzeko gaur ordu berean arratsaldeko 8etan Central Cafe antzokian hitzaldi bat gazteleraz Pint of Science jaialdiaren barne. Pint of Science jaialdiaren azkenengo eguna da, ekitaldi hau estatu mailan eta nazioarteko mailan ospatzen da, eta Central Cafe antzokian izango den hitzaldia etortzen zaizkigun energia berriztagarrien ingurukoa izango da. Sarrera doakoa da. Zerua lainotsu egongo da egunaren erdiko ordutan ostarteak zabalduko dira. Ipar-mendebaldeko haize ahula ibiliko da tarte biziekin. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Ostegunean zerua lainotsu egongo da, tarteka oso lainotsu, baliteke euri txiki egiten noizbenka. Ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksimoak gutxi igoko dira. Iruñerriko albisteak. Eraso sexistarik gabeko jaien alde izenburupean, udalak, Eguesibarko udalak, 16 eta 30 adinen arteko neska mutilei zuzendutako tailerrak antolatu ditu. Parte hartzeko fazeko gazte programan inskribatu beharra dago, maiatzaren 18 arte. Eguesibarko jaiak gertu daude. Horregatik, festetako kartelen lehiaketan parte hartzeko epea irekita dago. 2006, 2007 eta 2008 urteen artean jaiotako herritarrei zuzenduta dago. Horretaz gain, ekainaren 10ean aurrendako txupinazoan parte hartu nahi dutenek inskribatzeko edo izena emateko aukera dute. Horretarako udalaren web-orrira jo. Bestalde udalak, Eguesibarko udalak, izarte ekintzako entitate eta proiektuendako diru laguntzak eskatzeko epea luzatu du. Maiatzaren 25 arte aukera izango baita. Informazio guztia eta argibide guztiak udalaren webgunean. Bukatzeko, maiatzaren 22an arratsaldeko 6etan, Oianburu aretoan, mikromatxismoak sexismo ikustezina izenburua duen hitzaldia eskainiko da. Sarrera librea izango da. Etxauriko berriekin egingo dugu aurrera, eta Etxaurin hau daukagu. Udalak euskaraz ikasten duten haurren gurasoei laguntza eta baliabideak eskaintzeko era edo eranafarroa.eus plataforma digitalean parte hartzen du. Iruñerriko edo Nafarroako toki entitateetako 28 euskaraz zerbitzuek elkarlanean sortutakoa da era webgunea. Bestalde, Etxauriko jaiak iragartzeko kartela aukeratzeko edo hautatzeko lehiaketa martxan dago ere. Lanak maiatzaren 19 arte aurkeztu daitezke.
Eta etxauri alde batera utziz, Galarko zendea ikusiko dugu orain. Maiatza eta ekainean Galarko zendean izango diren jarduerak eta ekitaldiak udalaren webgunean ikusgai daude. Eskaintza zabala da. Irakurketa kluba, marrazketa ikastaroak edo tailerrak, euskararen eguna edota txirrindula lasterketa, besteak beste. Udalak zirkulazioaren gaineko zergaren 2017 urteko ordainagiriak igorri edo bidali ditu eta borondatez ordaintzeko epea maiatzaren 20an amaituko da. Ordainagiriak helbideraturik duten herritarrek ez dute inolako kudeaketarik egin behar. Hori bai, ez da esaten dugu lehendabiziko aldia, ordainagiria jasotzerakoan, akatsen bat aurkituz gero, udalari horren berri eman beharko diote lehenbailen. Udalak bizitza kalitatea hobetzeko, garatzeko eta babesteko proiektuak eta ekintzak diruz laguntzeko deialdia zabaldu egin du. Eskaerak ekainaren 20 arte bidali edo aurkeztu daitezke. Nazioarteko kooperaziorako sentsibilizazio eta hezkuntza programak Galarko zendean gauzatzeko diru laguntzak ere eskaintzen dira. Eskaerak ekainaren 20 arte aurkeztu daitezke. Iruñarekin amaituko ditugu gure gaurko Iruñerriko albisteak. Iruñak hiritarrek gizarte agenteekin eta ekonomikoekin batera landuko duten eta hiria zen norabidean joango den definituko duen plan estrategiko bat sortzeko prozesua hasi du. Iruñarekin jarraituz, bozeramaileen batzordeak Israelgo estatuak Gazan egindako erasoaren kontrako adierazpen bat onartu du. Izan ere, atzo goizeko 11:00 udalak sarraskia edo saskaltza gaitzestatu egin zuen udaletxe plazan kontzentrazio bat eginez. Udalak Caja Navarra Fundazioak eta La Caixak etxabakoitzeko pertsona zarrei zuzendutako ekintzak sustatzen ari dituzte auzoko bizilagunekin batera. Etxeetarako arreta zerbitzuaren bazkari eta afarien elaborazio eta banaketarako horretarako kontratuen esleipena eginda, ia 9.000 eurorekin. Oinezkoen segurtasuna hobetzeko helburuarekin, hurrengo egunetan udalak Iturrama, Milagrosa eta Arrotxapea auzoetako 15 pasabide hobetzeko obrak hasi ditu. Atzo Amaiur ikastolako lehen hezkuntzako ikasleek azken ukituak eman zizkioten uso formarekin egindako parterrari edo lorategiari. Proiektua Koloretako auzoak programaren barne egin zuten eta gaur horren inguruko erreportaia daukagu. Ostiralean eta larunbatean, arratsaldean Ibai Ertzean jaialdiaren 2. edizioa ospatuko da Etxabakoitz auzoan, hiri tailerrekin eta kalea alaitzeko edo animatzeko musikarekin. Zentro kolaborazio espazioan kokatzen den partaidetzarako informazio eta baliabide zerbitzuak bere eskaintza handiagotuko du. Izan ere, berrikuntzen artean zerbitzu egindako zabalgune horretan aholkularitza juridikoa izango da. Iruña berdeago bat lortzeko helburuarekin, lorategietaz betetzen ari dute hiria proiektu ezberdinekin. Natura arte ikusi genuen Iruñerriko hotxetan egindako erreportai batetan, eta gaur auzoetako Koloretako auzoak proiektua ezagutuko dugu. Lorategiak ere diseinatzeko ekimena izan da eta lorategi hauen arduraduna, udaleko arduraduna den Mikel Baztanekin egon ginen, honi buruz elkarrizketatzen. Zurgindegi metalikoko soldadorea behar da Beriainen, ez da ikasketa berezirik eskatzen aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali cberiain@hotmail.com helbidera.
Eraikuntzarako peoia behar da Iruñan, lan arriskuen prebentzio ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali, selecpersonales@gmail.com helbidera. 2 gelzero ofizial behar dira Iruñan, 5 urteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali, selecpersonales@gmail.com helbidera. Obrako enkargatua behar da Iruñan, 5 urteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali, selecpersonales@gmail.com helbidera. Iturgina behar da Berrio Suson, goi mailako ikasketak izatea baloratuko da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikulunak bidali personal@balat.com helbidera. Igogailuen mantenimentuen teknikoa behar da Iruñan, igogailuen mantenimentu ziurtagiria izatea eskatzen da, mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali marcobertolini@einenter.com helbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, garbitz eta plantxatzen esperientzia izatea baloratuko dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali servicios@gmail.com helbidera. 2 aholkulari komerzial behar dira Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, baina baloratuko dira. Mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ggomez@grupopsn.es helbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali mantenimiento@etxabakoiz.com helbidera. Kirol instalazio mantenimendu lanak egiteko langilea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, udarako kontratua izanen da. Kurrikuluna bidali mantenimiento@etxabakoiz.com helbidera. Saltzaile gaztea behar da Iruñan, derrigorrezko 2. hezkuntza izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu izanen da. Kurrikulunak praktikas.rrh@wrth.es helbidera. DBH inglesa irakaslea behar da Iruñerrian, ingles filologian graduatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali irakaslea 18@gmail.com helbidera. DBH euskarako irakaslea behar da Iruñerrian, euskal filologian graduatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratua eginen zaio. Kurrikuluna bidali irakaslea 18@gmail.com helbidera. Arakin peoia behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es helbidera. 2 sorosle behar dira Iruñerrian, sorosle titulua eskatzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak airuretagoiena@eulen.com helbidera. Arakina behar da Iruñan, ez da prestakuntza berezirik eskatzen, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak ikersanchez@elcorteingles.es helbidera. Denbora libreko monitorea behar da Iruñan, haur hezkuntzako edo lehen hezkuntzako magisteritza eskatzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak eduardopamplona@gmail.com helbidera. Erizaina behar da Iruñan, erizaintzan diplomatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak trabaja con nosotros@soleraasistencial.es helbidera. Kontabilitatea eramateko teknikaria behar da Iruñan, administrazio eta finantzetako goi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali hr@tetrace.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez.
bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu peletak lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri Donestebe.